Gure bigarrengo edizioa da eta oso pozik gaude, hemen berriz Tolosan egotea, beste partaidetzaileekin eta ere bai herria gure aldez egoteko. Hemengo jendeaz gain, kanpoko jendea ere etorri da, Urrunetik ere etorritakoa badituzue gaur. Bai, estatu guztitik etorria, Madridetik, Bartzelonatik, Valentzia, Huesca, eta gainera ere bai kanpotarrak, ere bai daukagu frantsesa, hamar frantsesa hemen, obenak, suizok, gero ere bai daukagu italiano, pozik gaude, oso pozik. Osi behar da bere arpegik oso pozik daude, denak nahi dute Tolosa etorri, bukatzeko uda, eta bai, denbora guzti daute esaten, aber hurrengo urten egongo beste bat, eta ikusi, nola daude jolasten, ume bezala. Horretaz gainere, jende garrantzitsua munduko errekorra baduen bat ere baduzu bertan. Hoi da, hemen txe daukago Alejandro Jimeno Tortosa, dala katalana, daukago antxe jailan poliester rekorra mundiala, 155 metro luzaera, eta atzuk genuen elkarrizketa hemen, eta jendea oso pozik gelditu da, bea ere bai, eta gu gehiago ja ezin dugu eskatu. Aitzaki bat izan daiteke bertako jendea animatzeko, probatzeko, zuengana jotzeko? Hoi da, hemen daukago zerkausin jarrita orekagune bat, jende guztia probatzeko eta ikusteko zer da kirola hau, slackline, dala kuerda floja, da mantentzea soka gainen eta hasi pixkanaka pausok ematen. Oso polita da, gure gorputzantzako, gure buruntzako eta animatze jende guztia parte hartzea gukin. Bertara gerturatzen denak ze proba ikusitzake, izan ere soka asko dituzu jarrita bakoitza ezberdina izango dugu, ez? Hoi da, daukau luzaera desberdinak, daukau asteko, profesionalentzako ere bai, eta gero daukau proba bat beste kontra, trickline dala truko kitea pixka oso ikusgarria dala, ere bai spaceline, 3 pertsona, 3 soka desberdinetan, erdia saiatzen aiatzea, daukau joku desberdinak, jendea ondo pasatzeko, gure partatzaileek ere bai. Naiz Simon, oso pozik nago Tolosan, mila esker ara organizazioa. Me llamo Colin y soy muy contenta de ser al Waterline del Festival de Tolosa.